Maider Irune, zuen kasuan animaliek gizakioi zenbateraino lagun diezaguketen lehen pertsonan bizitzeko aukera izan zenuten. Horretarako Euskadiko laguntza txakurren taldeko hainbat kiderekin gelditu zinaten. Eta uste dut topaketa hori ez zela batere ohikoa izan. Irune? Niri esatea. Irunen dago bat ez be. Hain ikusiko. Bueno. Nietako igual pizkatarraroa da, zen ni esata pasau, baina egisa da ni lagun batzu badeukela animalizan pertsona moduko maila bardineko maitasun harreman baten. Urte asko eman ditu basoa zaintzen. Bai, eta gehiago ere bai. Zazta nire kasue, baina nire ingurukoena bai. Bueno, Irune, kaixo zelan? Bueno, hemen, apurbet, espektante. Etorriko da norbait zure bila. Norbait, nor. Hemen esan didate, zer eta itxaroteko ez dakit nore etorriko da, baina, bueno, oin ikusiko. Haupa! Epa, Ni Maider naz, alas, delako politxa danak, zenbat txakurrez? Bai. Hau da Kriso. Kristo. Bai. Hola, Kristo. Ni Javi naz. Haupa, Javi. Eta hau Kloe da. Hola, Chloe. Eta gu, hause juk da, eta niane. Ane, ez da beste inorre etorri? Normalien bizetenga. Ez dago ikusi. Kristo oraintxo bertan aurkituko da. Kristok, zuk topauko zu? Ba, bilur bat emongotza ez, aurkitzen da benien. Amestu du gizona. Ostra, bilurra mongo zoztan, Txakurra ondisa da eta bastante agresiboa emoten dau. Como me apartaría un poco. Non dau? No. Bueno, Sara Karina izentzuten, eta espero sustorik ez emotea, eta tortzea ja, nire gaztea, ja. Agertzen da nirako jora monpida. Entzuten duzu? Hemos dado topo da vela. A ver, Bai, baitu? A ver, nor da. Guazen. Ahí ama. Kriso, bus! Zuma zaude? Bai. Irune! Maider! Enek izen hemen topako notzuni. Ni bez. Irune, geldidu jatza urpegi bat. Hombre, tia, es que Sos niri... jota zuria. Es fácil, hau niri indoste zero grazia, es que A ver, zerako... ez zu kamarara bersan sentitzen zaien. Jotako jonauta. Es fácil, etako, es que kristen susto hartu, Ikusitzen nien horrar bola izauta, llama, se va a morir esta. Bai, hori ere gona ni pentsetan, baina, bueno, menda. Baina ez da. Ez dut ez bezein. Ez da bezer egiten. Erreskate Ezer. txakurrak dira, horretarako erakutsiak dauz, eta ikusten duzu mimosoa pe bai badirela, ez da? Polipolitxari. Bai. Ikutxeko Bai, modu. ikutxe bat Bai, lan. ikusi da. En plan, casi, pero no. Buelta bematen, nun. Zer erreskateak egiten dituzte? Normalean, jendea galtzen denean, mendian galtzen dira. Bai. Bai, azkenean, gure txakurrak, bilatzen daben jentea bizirik dago. Eta hil jaba dauz ezin dauz topau? Ez, Ez. ez, Ala, hori nik ez Nik nekien. bez. Hau da zuen lana? ez. Guk bolondresak gara, bolondrez profesionalak, adibidez ni ikasten ari naiz zuzen bidea, eta hau da nire voluntariotza. Voluntarioa da, baina gero nire asko gustatzen gara eta Jabik esan dauena, ez? Voluntario profesionalak gara. Bai, Txakur bai. prestatuak, ordu asko, lan asko dago atzetik, eta benetako erantzunkizu sozial bat deko gure erreskate taldeak. Ez. Ez deuko denporaik eta biodirua. Nintzen ibiliko kriston lan bat egiten musutruk. Eta zelan jartzen diezuekin kontaktuen? Ba, sosdeiak mezu bat bidaltzen digu edo bat bila, eta guk ara joaten gara. Gainera, guk urte osoan, 24 orduz, Bai, disponible gaude, eta Claro, ordu nor deitzen digute deskantzurik ez, edo zein bai. ordutan. Eta goten bazala nieno? Ateratzen zea, Bai, txakurra hartzen ala, dezu, bai, eta joaten zea. Ba, kriston sakrifizioa iruditzen zait hau musutruk egitea, benetan dinotzuk. Zelako lana. Kriston lana, kriston lana. Bai, azkenean ari dira egiten bi lan aldi berean. Eta 24 ordu. Eskerrak olako gentia dagoela, eskerrak... Ane, Javi, Jose, Eskerrak bezalako berai. pertsona gehiago behar ditugu.
Voluntario hauen eskuzabaltasuna oso handia da. Bai, ze azkenean, ostras, 24 orduko disponibilitatea. Zauz, ez dakit, aniversario aspatzen bikoteakin, aniversarioa utzi, eta jun, erreskatea, osea, etengabe, eta da musutruk, osea, ez tozu ere kobratzen. Nik ez dakit, hainbeste laningo banu, ezerren truke. Eta ez bakarrik momentuen deitzotzuen sino que deuke kriston prestakuntza bat, eta nabez entrenamentu pilo bat, eta zuk etxean ere duki behar, eta azkenean, esketzakurra bedire sumea bezalakako zain behar dozuz mantenidu, bajan, garbitu dana, eta hori beda gastua, eta donork ez luke gastu hori edukiko, ez da et. Eske ni azkenan hau lan bezala ikusten dut. Bai, ni be bai. Niko justot regunero teguniko zala. Bai. Porque da kriston lana. Mimos eta kariñoz egiten bostu, bai, izen alda zurekin batera bizitzeko edo, baina gisa da azken batean berak ez dauela erabakitzen nik buruaz ezen gauzak eitxea derrigortu itendotzen modu baten, aztik hori ez oso ondo ikusten. Eta nola entrenatzen duzue? Hau pista da, gure sedearen parte da, eta ikusi dezakezunez, tramesak daude, eskailerak, zuloak. Azkenean, entrenamentu gehienak, gero eta gehien simulatzea ez, errealitatean aurkitu genezakenat. Ozen da? Ondoan! Hau lortzeko zen denbora egon bizai entrenetan? Astean, talde entrenamentuak egiten doguz, normalean finkatuta 3 daukaguz, mota ezberdinetako entrenamentuak, baina egia esan, azkenean, astean 7 egunetan, norberak beretzean, bere txakurrarekin entrenatu behar dago. Azkenean, konstanteak izan behar gara, eta 3 egunekin bakarrik ez tozuzulako emaitzak lortzen. Ja. Bale, oso ondo. Uste dozu zuen txakurra konstiente direla bizitza salbatzen dituztela? Gure txakurra konstiente dira, egiten da bena gustatzen jakela, eurentzako jolas baten bitartez montatzen den lan bat da, eta eurek disfrutatzen dabe. Hor barruen egon aztenien, eta gertuan egin segidan apurrat bilurra mozta, imponi diten dabe. Baina egisa diela super kariñostuak, super lasaiak, eta dela oso gai egoti aureaz, oso gustora sentitzen daz. Eta gogoratzen duzue asko markatu edo oso zaila izan den erreskateren bat? Niretzat zailenetariko batzuk izan dira Picos de Europasakoa edo Zaldibarrekoa. Eta horrek zama handia da kartza. Bai. Bilaketa bakoitza mundua da, oso desberdinak dira, batzuk ondo urtetan dira, beste batzuk ez, baina egia daulan aipatzeko barain urteak taldekideak zirenak istripu baten hil ziren. Eta jakinda bizitza galdu alduzula erreskate bat egiten horrek ez dizu bildurra ematen? Ez, azkenean, lau taldekidek bizitza galtzea egiten ebenan, sinisten ebelako, indarra moten dotzu, ez? Baurak sortuen hau, honetan sinisten ebelako, orain guk jarraitzen dugu, eta jarraitzen dugu, euren oroimenak jarraitu deien, ez? Bai. Bueno, ebentze hau ezagutu dugu, erreskate txakurren bizitza apurrat, deuren lana, inkreiblia, zela garrizan. Bai, ganera nik esango nuke ere infrabaloraua, zenik ez neukan nahi entzun da, eta egiten duten lana ikaragarria da. Ikaragarria, 24 ordu dauz martzan, 24 ordu jendia laguntzeko. Eta gizarteari aportatzen dioten guztia, eta ganera musutruk. Niri horrek harrituta utzi diz. Oso politxa egiten da bilana. Bai. Maider, txakurra hauen errealitatea ezagutu aurretik, esaten zenuen, gizakien mesedetarako animaliak erabiltzea ez zitzaizula askori gustatzen. Ja, bizke horrik uste dut, gehiago mesedetarako biharrian dela, bizen artean iten dabela gauza hon bat gizarterako edo gizaki ondako. Ordin ja diferentia ikusten dut, no? Ez que jolas bat da txakurraren zat. Bai, txakurrak disfrutazioa. Hori esan digute. Bai. Bikote, Euskadiko erreskate txakurren taldea ezagututa, zer ikasi duzue? Hombre, supertalde potentia dela, kriston lana deukiela, eta biharrezkoa dela jentia topatzeko, ez dauz modu honik
gaur egun mendi baten galtzen dana topatzeko eta hori da modurik, esan da bi eurak dala modurik errestena eta gehizen funtzionatzen dauen. Eraginkorrena. Bai, hori da, eraginkorrena.